egingo dugu, hasi? Jo, Sofia, ze memoria, jara liburuari buruz hitz egingo dugu. Egia da, jasona zuen okidatxitakoa, ez da? Hori da, kontakizun honek, 13 urteko neskaren bizitza kontatzen du. Nera bezaroan, gazteen gorputza aldatzen du, lehen bizi emakumeena, eta gero gizonena. Jarak aldaketa handia izaten du hilakoarekin. Hain zuzen ere, liburua horrela hasten da. Jara goiz batean esnatzen denean, kuleroak odolez txikinduta. Haze lotxa. Eta zer gehiago gertatzen da, Astrid? Bere lehen maitasuna! Egia da! Jarari asko gustatzen zaio mutil misteriotsu hori, baina ez dizuegu esango zer gertatzen den. Beno, intrigarekin utziko zaituztegu, irakur dezazuen. Hurrengora arte eta musu asko! Agur! Asko hauzt... Bizitza kontatzen du.